Arratsaldeon denoi, eskerrik asko partzeatik, aizan, estan. Bai? Arre, bai. Hago este gauza. Arratsaldeon denoi, da eskerrik asko partzeatik, gaur egungo bertsolaritzaz pentsatzen, jarrikoko ditugu bi bertsolari handi, nietzat plazera bata, eta ore bat ere bai, bi hauekin gaurkoan aritzea. Ordu bete inguruan aritu gara izketan, bueno, gaur egungo bertsolaritzaz, iragan hurbilaz, etorkizunaz, gero bukaeran ere izango dugu aukera, ba, zuek ere galderaren bat edo badaukazue, ba, tarte hori izango dugu. Ezkerrik asko beraz, bi bertsolari, batetik Uxue Alberdi, Uxue Alberdi Estibaritz, Elgoibarren jaioa, 1984an, eta uste dut laster edo urte betetzea dela. Bertsolaria eta idazlea, da alfabetoaren arabera, eta dut, eh? Irakurle talde batean gidari, plazaz plaza asko dabilen bertsolari bat, txapelketatan ere aritua, azpaldian gutxiago ikusi dugu txapelketatan, baina niretzat, behintzat, bada Uxue erreferente bat bertso oiko bertzo plazan, dauzkanak, bueno, barruan dauzkanak esateko sekula bildurik izan ez duen bertzolaria delako, bueno, bertzokera jorikoa, esanekoa, eta, bueno, bertzolari importante bat nire ustez. Idazlea ere bada, bertzolaria izatez aparte, helduen literatura landu du, baina baita aurre eta gazte literatura ere. Bere azkeneko novela Janis Joplin, arrakasta handiko liburua, eta, bueno, isa, eskerrik asko tarteatik. Zuei. Maialen Lujanbio Zugasti, Hernani jaioan 1976an. Bertsolaria batez ere, ibili da bestelako jardunetan ere. Bertsolari txapelduna, Euskal Herriko txapelduna bi aldiz. Eta azkenako txapelketan ere, berak jantzi zuen txapela. Gipuzkoakoa ere izan zen, plazaz plaza, hogeita bost urtetik gora dabilen bertsolaria. Errez esaten da. Da bestelako jardunak ere izan ditu, Ornitorrinko izeneko proiektu baten sartu zen, Xabier Arkizia eta Jus Monterorekin batera. Eta ez dakit handik ere, baina, bueno, nik somatu ditut Euskadi Irratiko bere kolaborazioetan, erreferente izan diren eteran kolaborazioetan, orduko jarduna ere nabaritu izan dut kolaborazio horietan. Ezkarrik asko, Maialen. Mila esker, txalde honden, hori? Bueno, aipamen ezinbestekoa da, azkeneko urtean bertsolaritzaren ardatza izan den txapelketa hasiko gara. Eta, bueno, Uxuerekin hasiko gara. Bai. Uxue azkeneko txapelketan komentarista ere aritu delako, ete berentzat, Aitzol Barandianekin batera, eta sari bat ere jaso dute lan horregatik, argia sari eskuratu zuten, egin duzuen lan horregatik. Bueno, balorazio orokor batekin hasiko gara. Txapelketa nola ikusi duzun, alde honak eskatuko dizkizut, ze alde hon ikusi dizkiozun txapelketa honi, eta alderdi esain honen bat edo ikusi baduzu, ba, eskatuko dizkizut hori ere aipatzea. Sumarizimamente. Bueno, nik txapelketa komentarista moduan edo bizi izan dut, eta izan da perspektiba berri bat, egia esan gustora egin detena, eta lehen Maialen komentatzen nion, ez, kotxean gento zela, ba, nola behartu duten nire burua jartzera, ez, bueno, zertan ari dira bertsolariak, zer egiten ari dira, zer gertatzen ari da, eta nola egiten dute, ez. Eta iruditzen zait, nola horren kontzientziak eman diezagukela bertsolaritza, edo gertatzen ari dena, are gehiago disfrutatzeko ba, bidea edo erramintak eman diezazkigukela, ba, tripa horiek pixka bat gehiago ezagutu ezkero, ba, gehiago blaitzeko gertatzen den horrekin. Eta adibidez, ba, bueno, irakurletaldetan egiten den bezala, edo bueno, azken boladan asko inaiz teoria literarioa buruzko liburuak eta irakurtzen, eta horietatik ere asko elikatu naiz gero komentarioetarako, eta orduan asko disfrutatu horrekin, eta
inguruan asko igerri dut jendearen gozea. Eta iruditu zait, bueno, bertsozale elkarteak eta bertsozaleetan mugimendu guztiak izugarrizko lana egiten du lain bat esparrutan eta tartean transmisioan, baina igual horre egon daitekela, hainbeste transmititu ez dugun zerbait, eta bueno, bertsoaren mekanika, bertsoaren tripak, parte formal hori eta nola egiten den, bai bertsotan ari garen erentzako, bertso eskoletan transmititzeko, iruditzen zait, teoria, bertsolaritzari buruzko teoriak dauzkagunak ja motz gelditzen diala, ez dela nahikoa gertatzen den guztia eta esaten den guztia eta esaten diran modu horiek jasotzeko, eta bai entzuleei beste erraminta batzuk emateko, ba, ona edo txarra edo gustatu zait eta ez zait gustatutik harago, hori batetik. Gero, bueno, bertso txapelketa luzea eta zabala izan da, gauza asko gertatu dira, baina bueno, nik uste batetik bueno, Maialenen finala, dala, bueno, finala oroar, uste dala nik zuzenean entzun duten finalik onena, eta iruditzen zait egondan finalik onena ezpada onenetakoa, izugarrizko maila, iruditu zitzaidan egon zala. Eta importantea iruditu zitzaidan, Maialenek irabaztea eta irabazizun modua. Autoritate handiz iruditzen zait irabazizula, eta autoritatea eskuratu dula, ez kano, final hortan, bezik bere ibilbide guztian, baina bigarren txapel hori izan zara nolabait, autoritate hori berresteko beharrezkoa zen gertakizun bat, eta ez da erresa, autore batek autoritatea eskuratzea, eta iruditzen zait gainera, aipatzen den autoritate horrek, bere bertsoei, nolabait Maialenek ahoa zabaltzen dunean, iruditzen zait ja badagola jarrera bat, eta da zerbait importantea esatera dator. Eta ja hori sinisten dugu, eta hori sinisten dugu bere merituari eskerrak. Ez nahi dut, askotan demostratu dulako, ba, tajuzko gauzak esango dizkigula eder, esango dizkigula zehatz, esango dizkigula adierazkor, eta bueno, alde hortatik izan zen plazer handia. Eta neri ba, final horrek kendu zidan, egia esangoet, txapelketan bizitzen ari nintzen kezka bat. Eta kezka zen ze mezu itzultzen digu txapelketak emakumezko bertsolari hori. Ze irutzen zait mezu ambivalentea zala nolabait, badagola alde batetik, aurkeztu egin behar zarete bat, ez? Importantea da zuek horregotea, eta aurkeztu egin behar zarete, eta holako indar bat eta bultzakada bat sumatzen denik ingurutik, oro har emakume bertsolariekiko, baina ondoren emaitzek itzultzen dutena da ia beti, ia txapelketa guztietan, ia, baina ez. Ez zarete iristen, ez? Eta irutzen zait horrek luzera frustrazio handia ekar dezakela, ezpaldin bada horren irakurketa bat egiten, edo ezpaldin baditugu gakoak bilatzen, bueno, aurrera goaz eta gauzak horrela egiten segi ezkero naturalki iritsiko da, hori izan daiteke uste bat, edo zer aldatu behar da hemen, gure autoestima pixkanaka txikitu ez dadin, eta benetan sinistera iritsi ez gaitezen, ba, benetan guk ez dugula goin bertsolaritza egiten. Eta orduan, bueno, pixka bat konpensatu zitzaidan sentsazio hori. Eta gero, bueno, asko gustatu zait beste emakume bertsolari askoren emana, baita ere, eta batez ere sarea sentitzea. Ba, agian nik orain dela 8 urte parte hartu nuenean, sentitzen nuena, ba, bakarrago sentitzen nintzen, ez, bakartiago, eta aurten txapelketan ez egonda ere, ni taldearen parte sentitzen nintzen nolabait, eta sentitzen ditut, bueno, bertsolari feminista asko, txapelketan daudenak, eta ez daudenak, beraien arteko sarea sendotuta eta elkarrekin eraikitzen, elkarrekin pentsatzen eta babes horrekin. Ta horrek irutzen zait importantea dela, ez dadin autoestima hori txikitu. Eta parte negatibo bat, labur edo esango nuke, sare sozialak aipatuko nituzke. Ikusi ditut nire inguruko bertsolariak oso beldurtuta. Eta saioa bukatu orduko, ba, ez dakit ez, ba,
batetik agindu batekin beraien buruari, beraien burua babesteko ez dut begiratuko, baina bestalde batetik, ba, gaur egun inevitablea da, lehen, orain dela urte, ez hainbeste urte, bertsolariak bere burua babestu nahi bazen, igual nahikoa zen tabernetatik apartatzea eta kaletik apartatzea, baina gaur egun Facebookik eta Twitterrik euki ez da ere, badakizu zer esaten den zutaz. Eta horrek irutzen zait, eragin auki dezakela beldurrik gabe eta aske sortzeko orduan. Eta, bueno, sortzen ari denak behar duela temple bat eta patxada bat, eta isolatze puntu bat, baita ere, ba, bueno, hankasartzeko eskubide daukala ere sentitzea libre egin ahal izateko. Eta hori sentitu dut. Gero, zaldian zehar, nahi duzunean zuek ez egon nire galderen zain parte hartzeko, edo karmozteko, edo bueno, bat abestearen zen. Maialen, bertsolari gisa, zu txapelketa barruan egon zara. Arnar Luzeko ariketa da txapelketa. Bueno, final laurdenetan ezinen egon zu, zuzenean final aurrekoetan egon zinen. Da, interesantea iruditzen zait, jantea jakitea zein den bertsolari baten bizi moldea txapelketan zehar, ze sentitzen duen, ze lanketa egin duen, bueno, lanketa pixka bat azalduta, baina nola bizi duen, eta eskatuko dut finalera arte, nola bizi izan duen zuk hori? Bueno, ez da aixea azaltzen, ez? Nik uste txapelketa batetik bestea gaina bizipenak desberdinak izaten diala. Eta behar badan nire txapelketa ontako bizipenak ez dira kontatzeko politenak, ez? Igual oso irudi ezkorra eman nezake, eta orain dela bi txapelketa harrapatu banin duzu edo orain dela hiru, ba, behar bada kontaketa beste bat izango zen. Txapelketa bakoitza ba, mundu bat da, ez? Eta harrapatzen zaitu bizi momentu jakin batean, zure karreraren momentu jakin batean, zure egoera animiko jakin batean, eta zure bueno, puntu eta planeten gurutzatze jakin batean, ez da? Bestalde, bueno, netzat hau ezagut seigarren txapelketa uste zala, eta horrek badu zer ikusi zuzena, ba, txapelketan eduki dezakezun grinarekin edo espektatibekin, presioarekin, ilusioarekin, ez da gauza bera lehenengo txapelketa edo seigarrena, ez da? Hoiekola, ba, bueno, netzat aurtengo txapelketa oso pozik banago ere oain, bukaera eta gero, oso gogorra izan da. Niretzat oso prozesu gorra izan da aurtengo udazkena, oso iluntxa mar bizitu izan dut, borrokan sentitu naiz, korronte kontraan, nire buruaren kontra, frustrazio puntuarekin ere bizitu dut, bueno, olako sensazio asko eduki ditut, ez? Honekin adierazi nahi dut pixka bat, ez dut ezkortasuna zabaldu naiz, esan bezala gero oso pozik nago, baina gogorra da, ez? Txapelketa prestatzea gogorra da, eta gero txapelketa gaur egun hartu duen dimensio mediatikoa, dimensio soziala, usuek esatezun sare sozialen presio idena, baina ez hori bakarrik, segun zelekutan zauden suposatzen zaizun ardura, edo zuk ere zure gaina hartzen dezun ardura, zure buruarena gehi errepresentatzen dezun balizko jende batena. Bueno, hor barne borroka hundileak izaten dira, eta bueno, batzutan kemenez eta indarrez erantzuten diezu, eta beste batzutan kostata eta nekez erantzuten diezu. Nik horretan kostata eta nekez erantzun diot horri. Eta benetan, bueno, gogorra, udazkena gogorra izan da. Txapelketan barne parte hartzen dugun bertsolario, gero, ba, bueno, oso susceptible egoten geha, ez? Txapelketatik kanpo zaudenean, asko relativizatzen da dena, ez? Nik Gipuzkoako txapelketa edo Bizkaikoa ikusten dut, eta ez zait, hain importantea iruditzen, ez? Ez da hain importantea, aserratzen dira, ez da inbesteako. Gai atxarra zen, bueno, ez da inbesteako. Dena distantzi batekin ikusten duzu, ez da? Baina zu barruan zaudenean denak azala, denak zauritu iten zaitu, ez? Orduan, ze gaitegi generabilen, gaiei nola erantzuten ari ginean, ze dialogo mota entzuten ari ginean, ze bersoak estetikoki nolakoak zijoazen,
denak ikutzen zaitu, gauza batzuk piztutzen zaituzte, gehienek molestatzen zaituzte, gehienek asarratzen zaituzte, eta, bueno, gero daude gauza izenda ezin horiek, ez da, ba, zure egoa, zure lotxa, zure konparaketa, zure burua eta beste nartekoa, zure inbiritxoak, orduan, bersolaria hor egoten da izugarri susceptible, txapelketan. Orduan, gauza guztiak, ba, bueno, ikutzen ditu, ba, ikutzen gaituzte asko, ez? Eta denak guri buruzari dira, eta denak zauritzen gaituzte, eta bueno, norbere inseguridadeak askotan justifikatzen dira, ba, besteak kritikatuz, ez? Eta hori entzulegoak egiten badu, ba, bersolariak, ba, bueno, naiz eta saiatu elkar babesten, eta elkar babesten dugu, ba, bueno, gezi asko sentitzen dituzu gorputz guzien txapelketan zehar. Bueno, nik orduan nahiko modu, bueno, gorra intzait, ortengo txapelketa, oso gorra intzait, oso gorra. Azken semifinala eta gero, lortu nuen nire bela guziak aize alde jartzea, eta ordura arte aize kontraan enbilena, ez mundua kontra neukalako, ezik ni nire barne borrokan nenbilelako eta ez neolako konforme ez erekin. Ba, bueno, azken semifinala eta gero pixkat konformatu eta sentatu nintzen, da jarri nitu nire bela guziak aize alde, eta esan legiteke finalela aleitu nintzela ondo bideratuta, martxa hona hartuta, eta burua ondo kokatuta, baikortasunez, ilusioz, eta bar. Baina, bien bitartekoa gora izan da. Orduan, bueno, oso konversazio basikoa eta esanguratsua eukinun mendiluzekin semifinal bat eta gero, ez? Pasatzen semifinala eta nik izugarri sufritu nun, nahiz eta oso ondo joan zizaidan, eta beak etzu nahi beste sufritu eta oso ondo joan zizaidan ebai. Orduan, han antolatzaile batek esan zigun, jo, ze, Unai Iturriaga zeon gukin eta esan zuen, jo, Unai, inbiria sentituko zu, ez, hauek ikusita horre, holtzan. Eta nik zan, inbiria, guk bai inbiria, beha ikusita publikoan. Eta mendiluzek zuen, ba, Espainio txapelketa ederra da. Eta nik zen nion, bai ederra, baino gorra. Eta beak zuen, bai gorra, baino ederra. Eta nik, bai ederra, baino gorra. Orduan, bueno, bi gauza dia, ezta? Baino gauza bera batzutan ederretik eta bestetan gorretik bizitzen da, ezta? Utziko dira zuk esaten, aipatzen, gai batzuk dira, zuk Maialen kantatu behar esan zenizkien gai hauei, baina bien parte hartze askatuko dute zera. Jakin nahi dut, alakoak entzundakoan, Maialen hasi da dira, baina uste dute zuk ere zer esan izango zula, irakorriko dut eta gero egingo dut galdera, dena ondo zijoan argia piztu den arte. Gehienok izango dituzu begoan gai hauek. Gezurra erran duzu, baina merezi izan du. Atetik sartu zarenean, ihildu egin dira denak. Bada ordu berdi, auto bera atzetik duzula. Gero sartuko gara gai estilo hortan, baina jakinen nuke bertsolari batek zer egiten, ze aurrelan egiten duen, holako gai batik kantatzeko, hola, ze zaku daukazuen. Jakinen nahi nuke egunean bertan, mikrofonoa aurrean, hamar, bueno, minutu horretan, zer pentsatzen duzuen, nola ekartzen duzuen zakutik, zera? Gutxiko lan, badakit nahiko komplexua dela. Eta gero, bueno, azkenean, ja prozesu teknikoago bat, jakinen nuke, bertsoa ginala, nola ekartzen duzuen, aurretik, bai minutu horretan, eta bai aurreko, aste, hilabete, urteetan, zakuan sartu duzuen hori. Takitarik eta pixka bat zaila da, baina eskartuko nizuek ez, nik uste dut interesgarria dela, nola ekartzen duzuen bertsolariok, eta jentea haulako hartzeko, ze gai hauekin Maialen zuk jentea, bueno, bete egin zenuen. Bai, bueno, bai, osea, bai, izan azkeneko horren erantzuna. Bueno, bai, aurre lanketa bat badago, esaldi horiek entzun, esaldi hain orokorrak eta hain abstraktuak diruditenak eta zerbait bideratuak kantatzeko, ez da. Aurrelan hori ere aldatu egiten da zure karreran edo zure ibilbidean zehar. Ni, bueno, harrapatu nahi guentxe, ba, momentu jakin batean, eta gogo estetiko, ideologiko jakin batekin, edo. Hoen dala, zortzi urte, igual ez neon puntu ontan, baina guen, ba, leku ontan nago, ez. Eta laburtzeko esango nuke, nik txapelketan argi neukala, gaiak hain zabalak izanik, eta gaiak
gaia baino gehiago abia puntu izanik, ze azkenean gai molde hontan gaia ere bertsolaria jarri behar du. Gaia aurkezleak aipatzen duen esaldi hori kasi abia puntu bada, histori baterako sarrera bat. Orduan, nik garbi neukan gauza gutxitako bat edo gauzetako bat zan, ez nuela ipuilik kontatu nahi ipuia kontatzearen plazeragatik. Ez nuela narrazio bat egin nahi narrazioaren estetikagatik. Eta sorpresa bukaerarako gorde eta bukaeran soluzionatu, eta orduan zerbait borobila egin eta ze ondo soluzionatu duen gaia. Ez? Niretzat, nire helburua etzen gaia soluzionatzea. Edo gaiaren abia puntua ipuin batekin, ipuia gutxietsi gabe, historio batekin soluzionatzea. Nire helburua zen zerbait esatea. Narrazio horren bidez, bersoien bidez, zerbait esatea, zerbait neri inporta zaidana, nire kezka mundukoa, zerbait ideologia mailakoa, za? Munduari buruz, gure munduari buruz, irakurketa bat, irakurketa pintzelkada bat, lagin bat, iritzi zirriborro bat ustea, nahi bada fikzioien bidez, ezta? Orduan, nire lehenengo planteamentua gai horiek entzutean hori da. Osa, ez egite historio utxal bat, komila artean, bere buruari usten diona bukaeran soluzionatzen dalako eta bien bitartean deskripzio ederrak dauzkalako. Hori ez zait momentuetan batera interesatzen. Nik nahi nuen zerbait esan, Euskal Herriko txapelketak daukan dimensioarekin eta bizi gaituen mundu honetan daukagun ardurarekin badagokigu nik uste iritzi mailan zerbait esatea. Ta hori zen ambizio handiegirik gabe, iritzi horri ezagiz zer izango dan usterik gabe, hori zen nire gogoa. Orduan nik esaldi horiek entzun da lehenengo gauza pentsatzen nuena, nundik heldu dakioket zerbait mamitsua, interesgarria edo neri inporta zaidana kontatzeko. Eta horregatik, behar badak gaiak batzutan, denso edo pixu xamarrak izan dira, baina autu bat izan da, inporta zaidan gauza horietaz hitz egiteko, ez? Orduan, lehenbiziko autua hori da, ze gairi buruz hitz egingo dut, honi buruz, alako eta alako. Eta gero hortik aurrera dator, bizkatu horri forma ematea, ez da? Eta baita ere aldiketan laburren esateko, gaur egun darabilgun metrika luze hortan hainbeste kontu kabitzen da, baita ere badago arriskua erabat deskriptiboa eta narratiboa izateko bersoa, ez? Eta beste gauzat ere bat nuen argi, eta zan hori ez nuela egin nahi. Modu narratibo plano edo deskripzio purua ez nuela nahi, ez? Nahi nuela horre edukia sartu, bien bitartean eta ez bukaeran bakarrik, ez? Uste dut aurretik egiten dugun lan hori guztia, asko igartzen dela betelanaren kalitatean, ez? Ideiatan, bai edo ez, baina aurretik egiten duzun lana hizkuntzari dagokiona, hizkuntzaren formei dagokiona, mundu referentzialari, irudiei dagokiona, hor daukazun almazen guzti hori gehien aprobetxatzen da seguru asko, bersoaren erdikaldean zoazenean erabat improvisatzen, ez da gizunean oso ondo ze esango dezun, eta bazoaz, eta hor bai ari ze almazen hortatik tiratzen, eta hor ikusten da almazena zenbat bete dagoen edo ez dagoen hain betea. Ez? Eta horrek asko aberasten du bersoa. Imaginatzen dut zu, zuk ere gaiak entzutean, izango zen ikurela, zure barruan, mendik tirako nuke, edo ez, edo maialenek aukera du egin du, izango zen duen hausunarketako nemat, plazan ezagutzen zaitu bat ez ere, eta zure bazara, ikusten da aurretik mamitutako gai batzuk ere maialenek esan duen aukera dagoen amaitzat, beti ez dagoen aukera dagoen amaitzat ateratzeko. Niretzako lehenengo ideia etorri zaidana irakurtzen ari zinala da, 8 urte diala nik ez diodala olako gai bati erantzun. Eta txapelketan uste Maialeni esan niola, ez nion, ostra, uste ez dakidala bakarka egiten. Eta ez da egia, esan plazan bakarka egiten dut, baina ariketa mota hau da txapelketatako ariketa esklusibo bat. Olako gaiak ez dira jartzen plazatan. Eta ni txapelketan konturatu naizen beste gauza bat da, eta igual niretzako importanteena da, enaizela txapelketara aurkeztuko. Nik ez dela horrela bizi nahi bertsolaritza, eta izugarrizko patxada hartu dut zentzu hortan, zabaldu zaidalako olako bide luze bat,
eperik ez daukana eta ez daukana prerik eta postik. Dana da, ba, literatura bizi deten moduan, ez? Ba, proiektuka, asmoka, ziklo, bitalka, ez? Eta txapelketan, olako gaien aurrean, nik ba egiten un ariketa, ez? Bueno, nundik atera daiteke bertsolaria, baina konturatzen nintzen, Maialenek esan duen hori egiteko, behar da, hasteko patxada handia, eta beldurrik gabe begiratu gaiari. Zer lehenengo impulsoa da ariketa ebaztekoa. Mm-hmm. Eta txapelketan, ia bertsoaldi danak oso gutxi salgu, izaten dira, oza, gutxi edo bakan batzuk salgu, ez ariketa ebaztera. Ze karo, txapelketan zaude, aurrera egin nahi dezu, epaitu egingo da, eta ni hori da, lehen esan dako asunto mediatiko eta presio eta ego eta horrek izugarrizko pixua dukan igan eta horri ezten nahi, baina gero ariketa artistiko bezala ere, ba, etzait interesatzen gauzak ebaztera joatea, kontuatzen aizelako nik plazan disfrutatzaetela bertxotan, gai bat entzun eta nik iteten lehenko gauza dela, nun ikutzen nau gai honek. Eta batzutan ez dezu harrapatzen ba, zerbait esanguratsua eta zatezu, bueno, ikutzen nau ez dakit axaletik eta bueno, salbatu ingo eta ariketa, baina lehenengo alegina beti da nun ikutzen hau eta zer, osea, maila ideologikoan, pentsamendu mailan, emozionalean zer aportatu nezake edo zer esan nezake nere ustez interesgarria dana, ez? Eta orduan, karo jartzen nintzen bertsolarien burutan eta niri etortzen zitzaizkidan gauza gehienak ziren ipuiak, istorioak, ze hain azkar eta ni txapelketarako naiz entrenatu bertsolariak bezala. Baina bai baneuzkan intuizioak, ez, ba bertsolari bakoitzak nundik helduko zion eta esaten nuen, ez, ba Maialenek ez du hau egingo, ez, eta gainera, bueno, holakoan ez dakit isiltzen da esan iten itun, ez, iruditzen zait ez du hau egingo edo iruditzen zait hemendik jole zakela edo hori, ez, ba argia nola zan, dena ondo zijoan argia piztuen arte, ez, eta hor esaten nuen niri etorri zitzaizkidan bi egoera. Bat, sexuarekin lotua, bi, parrandarekin lotua. Bukatu da parranda, argiak piztu dira, eski ez daude hainbeste gauza. Argia itzalita egiten ditugunak, eta bapatean argia piztu daitekenak. Eta, badirudi oso irikia da, baina aldi berean, ostra, ez daude hainbeste bide. Mm-hmm. Eta ariketa magistradan ertzako da, zirrikitu horietan topatzea, benetan zure ustez interesgarria da, esateko interesgarria da zerbait. Eta gero, igual, tartea baldin badaukagu, lehen esan detez, nola horrekin, eta hona izela pixka bat obsesionatuta eta tematuta, eta saiatu naiz teoria literarioko hainbat pasarte ekartzen iruditzen zaidanak, niri Maialenek, beste batzuen artean, baina Maialenek oso ondo egiten ditunak, eta zergatik funtzionatzen duten autu horiek, edo zergatik diran bereziki esanguratsuak bertso horiek. Ez dakit denbora kentzea, eh? Orain zela duzu aukera esateko, eh? Ez, gero. Vale, bueno. Gero jarraituko. Bueno, labur xigaran zuten hasiko. Txapelketarekin amaitzeko eta finalari buruz. Bueno, danok egon ginen, imaginatzat gehien egon ginela, edo telebistaz, edo handertan egon ginelako. Bueno, nian egon nintzen eta aspaldiko partez lan egin gabe, iruditzu dizitzaian oso lan gogorra egin nintzen dutela, bertsolariok, han egon zinetenok, eta komentaristok ere bai, imaginatzeot, nekatuta. Egun luzea, bueno, artistikoki gauza oso onak izan zituen, ezain onak. Eta argi dagoena da, euskal kulturan erreferenten handi bat bihurtu dela bekeko finala. Nik ez dakit dana, zen batera ino izan liteken gehiago. Hau da, zein da hurrengo pausua. Aurreko txapelketan ere, nire ustez, nahiko bardintzua izan zen, ezta? Ez ote du diogu gehiegi eskatzen euskal kulturak, eh? Edo euskal jendarteak halako komunio bat egon zen, euskaraz egindako, osea, euskaratik euskaraz egindako jardun bat. Zenbatean joan dezake, berso finalak batek, diskurso horretatik. Ez dut ezkor jarri nahi, eh? Baina badago halako euforia bat izan zen, nik ere sentitu nuenan, bertan. Baina azken batean jardun artistiko batez, bati buruz ari gara. Bai, nik uste... Nik, bueno, justu agurrian saiatu nintzen esaten, ez? Gehiegi uste izan gabe eta eraberian garenaren jabe, ez? Hau dena gutxietsi gabe, baina eraberian kontestuan jarri eta hau zer dan. Bersolaritza oso indartsuen daiteke, finala laburtean ben kristona izan daiteke, baina gero euskerak eta euskal kulturak eta bersolaritzak behak bizi duen errealitatea bizi du. Orduan,
ezagit, badiru dio, arbola sendo eta fruituz beteta ikusten dela egun hortan, baina lurraneko idortuta da hola, eta kontra esan moduko bat da hori, ez da. Mm. Nik ez gutxi etxi nahi final horren, finalaren garrantzia, baino uste dut gehiago eman dezake, bueno, eman dezake beste modu batzuta, gehiago kantidadez balin bada, nire ustez ez da bereziki interesantea. Osea, nik ez nuke, ez agizak betetzera joango jende gehiago ekartzeko, ez? Nire ustez interesgarriagoa litzeke, ez, esplosio hori baino, igual implosioa, ez? Edo olako zerbait, zagit, baina improvisatuz, baino indar guzi horrek balio dezala guk gure buru elikatzeko, guk gure gintza hobetzeko eta irradiatzeko euskarazko eta Euskal Herriko kultur jardunetara, ezta? Eta lur hori dena elikatu dezan nire ustez interesgarriagoa da final handiago bat edo finalari ezagizera eskatzea baino, ezta? Beraz, nire ustez lana ez kontrako norantza, bezi bi norantzatan batera goruntz baino oinarriruntz egitea eta zabaltzera eta errotzera garrantzitsuagoa da gure kulturaren osasun orokorrarentzat bersogintzaren punta are puntarago eramatea baino, ez. Ados nago. Bai. Igual nahi baldin baduzuta bestera saltatu aurretik igual egia da orain dala momentua lengua aipatzeko eta gai honi lotuta irutze zait, ba hori ez, kantidadean eta bertxotan egiten irakasten eta hor ba, lan handia egin dala, baina bueno, batetik euskera utxean izatea, ez, gure jarduna euskera utxean da eta horrek ematen dizkigu bentaja batzuk. Ez dago gaztelerazko bertxolaritzarik euskarazkoa subordinatuko duenik eta orduan bere gaina da eta mugimendu autoantolatu bat eta bueno, ez, ba, gizatalde nahiko homogeneo bat, eta bueno, horrek danak ematen dio indarra, baina bestetik nik oraindik sumatzen dut bigarren mailako artetzat jotzearen, bueno, badagola oraindik hori. Eta adibidez, ba, bide hau ez, ba, teoria literarioak egiten den moduan edo bueno, gintza hori gehiago arakatzea, ba, bon, nire interesatzen zaidan zerbait da, eta horrekin lotuta, iruditzen zait, Maialen Lujanbioren ekarpena teorizatu eta transmititu beharra dagola. Lehen esan dut orain arteko teoria bertsolaristikoak motz geratzen zaizkigula irutzen zaidala, eta bueno, orain arte ba, bertso eskoletan ba, batez ere Andoni Egainaren eredutik ikasi dugu, eta nik ez zait iruditzen orain danik ez, ba, batzuk esatute ba, Lujanbioren aroa, eta, ba, ez zait iruditzen eroi berri bat sortu behar degunik, inkluso kolektibizatzea ona irutzen zait Maialenentzat, berarentzat eta gintza guztiarentzat eta fokua talentuan eta jartzea irutzen zait ez dela igual biderik emankorrena, baina bai transmititu behar dela horra azpian dagona eta ikasi dezakegula eta aberastu daitekeela hortik bertsogintza, ez? Eta bueno, azken bolada hontan bi liburu irakurri ditut batez ere, bueno, arreta handiz bata da Flores en las grietas, Richard Ford idazlearena eta bestea Italo Calvinoren 6 propuestas para el próximo milenio, teoria literarioari buruzkoak dira. Eta han adibidez, lehenengo liburu horretan Richard Fordek badauka artikulu bat zergatik gustatzen zaigu Chekhov izenburua daukana, ez? Eta hartu ditut, bueno, azpimarratuta dauzkat hainbat pasarte, baina hartu ditut batzuk irutzen zaidanak balio dutenak Maialenen alegina eta lehen aipatu duzun horra hurbiltzeko, ez? Adibidez, dio batek, nobelek nolabait promes egiten digute pertsonaiek barne bizitza garrantzitsua dutela eta guri erakutsiko digutela. Eta irutzen zait, ba, Maialenen pertsonaiekin halako zerbait gertatzen dela, ez? Ba, sinisten dugu entzuten ari gerala transak, putak, jonkiak zerbait daukatela guri esateko. Eta hori bizitza errealean ez da hala. Osea, ez diegu sinesgarritasun hori ematen, ez diegu entzuten, ez? Eta hori pasatzen da lehen aipatutako autoritatetik. Ba, Maialenek irabazi du autoritate hori eta sinesten dugu zerbait importantea esatera datorrela eta bere bitartez esango dutela representatzen dituzten pertsonaiek eta haiek representatzen dituzten gizataldeek ere, ez? Badagola halako dardara bat ba, zabaltzen joaten dana. Eta Chekhovi buruz esaten du Richard Fordek, autoritate ekintza magistrala hortantxe datza. Hain zuzen, izaki ahul
hitz desbaido erabiltzen du berak, horiek hautatzean, hautatzean hortan jartzen du azpimarra. Eta gure interesgune bihur daitezen behartzean. Nolabait, ez gaude horra begira eta tak, ez? Behartzen gaitun, bueno, horra begira jartzeak eta ea horrek zer sortzen digun. Adibidez beste bat, ez? Esaten du, Chekhovengan ez dago ezeren gaineko jarrera prekontzebitu edo trinkorik. Ezerren gainekorik, ez emakumen, ez zakurren, ez umeen, ez baserritarren, ez errusiaren beraren gainekorik. Eta bueno, hau nik uste erabat ezin dala inorengatik esan, dano dauzkagu jarrera prekontzebituak eta aurre ikusgarriak, baina ni Maialeni begiratzen diot eta niretzat izan da hori beti irakaspen bat, eta da ez da inoiz erabat aurre ikusgarria. Jartzeiozu gai bat emakumeen inguruan edo feminismoaren inguruan eta beti egongo da igualez, ba, ardatzen bat, edo espero ez dezun bainaren bat, edo etaren bat, edo ertz bat, edo... Baina, uxue zu ere bertsolaria zara, eta, eta esaldi horietan interpretatuta sentitzen zarete, hau da, autokontzientzia hori, nik uste dutuko oso gogarri izango da artista batentzat beti autokontzientzia izatea, ala hori ere landuta dukazue, ja, automatikoki autokontzientzia hori badukazue, nolabaiteko, bueno, zuk esaten, aipatzen dituzun zera, diskurso hori bertsotara ekartzea, imaginatzen dut eta oso zaila izango da etengabe hori egitea. Ala ja hori landuta daukazu eta garatuta eta gaindituta. Hortaz izkedan etorri da lehen kotxean, eta nik uste, aber, gauza asko intuizioz egite dituzu. Baina intuizioa elikatu inbar da, eta intuizio hori datorrez, ba, zuri gustatzen zaizkizun gauzetatik, irakurri dituzunetatik, Maialenek aipatu du, bueno, estetika beti dago ideologiari lotuta, orduan ze proposamen estetiko ideologiko egin nahi duzu, batzutan arazoaz eta etzaizu ateratzen. Bueno, bide hori ere ez, ba, luzea da, azkenean txapelketa lau urtean behin, txapelketa nagusia lau urtean behin da, baina plazan astero gabiltza eta guk astero ikuste ditugu elkarren, ez, intentzioak edo frustrazio txikiak edo hau, irten zait, etzait irten, ez. Ba, erik uste teoria maila dudari gabe, ez, hori a posterioriko irakurketa bada, edo beste batek egiten duen irakurketa, ez, bere lanari buruz. Baina intuizio horiek badaude, ez, intuizio horiek, gogo horiek, askotan ez jakitea zer nahi dezun, baina garbi edukitzea zer ez dezun nahi, eta ukatuz ere bide bat egiten da azkenean, ez, eta intuizio horiei fidel izanik eta aleginduz, hortik iristen zea, gero beste batzuek ala eta hola teorizatuko duten horretara. Ez noski a priori teoria baten jakitun izan da, baizik bueno, gogo batek edo zera usain batek eramaten zaitu. Da nik uste erresiago dela beti besteren gan ikustea, zazu ari zeanean ari zea eta hor dazkazu irakurritakoak momentu bateko alegin konkretu bat, besteak esan dizunak eragin dizuna, impulsoa, inertzia, dana nazten da. Ez? Baina bestearengan bai, eta nik adibidez, ba, bueno, ba, beste askori begirare bai, baina adibidez, ba, Maialenen aleginetik, adibidez, iruditzen zait, asko gustatzen zait, minaren manejoa. Nola manejatzen duen mina, ez? Nola zauritik ez ies egin, baina dramarik egin gabe, netzako adibidez hori bada irakaspen bat, edo, balen esan duna, ez? Bertsoaren amaierako esplosioaren bila jun beharrean, askotan bere bertso asko ez dira resolbitzen txispun batekin, eta horrek berak eramaten zaitu barnexetasunetan, ez, gehiago fijatzera. Edo adibidez, balena aipatzen nion, ez, niretzako bai literaturan eta bertxotan ere asko estimulatzen zer, nauen zerbait da hizkuntza multiplea, edo, ez, ba, aldi berean edo gaitasun hori izateko dotore eta zakar, eta zuzen, eta poetiko, eta hizkuntza jasoa, eta errizkera, eta ahozkoa, eta idatzizkoa, eta nasteko gaitasun hori, eta bukatzeko, honekin, eta ja, ekarri eta adibide bezala, oza, pixka batez, bere Miribillako rotondan bertsoa, ez? Ez dakit, gogoan daukazuen, edo, bueno, pixka bat, analizatuta zergatik irutzen zaidan neri bertso hori ba, ikaragarri ona, ez? Eta, bueno, irakurriko lehenengo hori bertsoa, azkar, ez? Esaten du, Miribillako rotondan errekarri, eta hemen doinua falta da, lehen esan deguna, ez? Doinuak ere esan egiten du. Baina, bueno, Miribillako rotondan errekarri bezelaxe egin ditut mila buelta errukarri. Geratzen dira kotxeak eta guk begira elkarri. Beraiek etorri esan eta guk dirua ekarri.
Nahi bezalako bezero atseginik ez da izaten sarri, eta askotan gixan orain autoan estuta larri, ertzain auto bat atzetik eta sirenak aldarri, bai ez bera libre utzi eta neri isuna jarri. Jo, netzako, asteko asten da, miribilako rotondan, zehaztasuna. Ez da rotonda urrun batean, da? Miribilako rotondan. Da. Errekarri zerrekarri, ez? Espero den, espero ezten zerbait. Osa, miribilako rotonda ez dezu errekarriekin lotzen, esatezu errekarriak miribilan, eta ni, ja esatezu, nora doa? Eta ja, autoritatea karrera oso batek ematen du, baina aldi berean irutzen zait bertso bakoitzarekin saiatu bertzeala autoritate bat lortzen eta nolabait esaten jendeari, behitu ona, ez? Eta, bueno, etzako hori da autoritatekin zatxo bat, ez? Alaxe egin ditut, ez? Mila buelta errukarri. Orduan, lehenengo bertsoaren hasiera da poetikoa eta bisuala, ez? Ikusten zu, eta oso poetikoa da. Eta bat batean iten du, geratzen dira kotxeak eta guk begira elkarri, gu begira elkarri, zeintzu diagu? Putak, beraien artean, lankideak, ez? Kideak elkarri begira, gu, autokoa eta ni. Begira elkarri, gu, baldin bagera, nola begiratzen diogu? Kompetentziaz, konplizitatez, beldurrez. Nei, entzunala, pizten zitzaizkidan, ez? Bueno, bonbila horiek edanak, ez? Eta bat batean, beraiek etorri esan eta guk dirua ekarri. Pasatzen da estilo zuzenera. Eta deskribapenetik eta poetikotik datorrena bat batean dialogora pasatzen da. Eta horrek nik uste ematen diola lurra eta ematen dio sinesgarritasuna, ez? Nahi bezalako bezero atseginik ez da sarri. Empatia eskatzen du. Osa, ari zaizu esaten, hau da nire problematika. Presentatzen dizu eta zure empatia interpelatu egiten zaitu nolabait. Eta askotan gizan, orain, autoan estuta larri, pertsonaiaren, ja, individuaren errealitatea eta sentipena erakuste dugu. Ertzain auto bat atzetik eta sirenak aldarri, bueno, entzun egiten da, ez, arriskua, tentsioa, eta resolbitzen du, baietz bera libre utzi eta neri isuna jarri. Orduan, personajeak kontzientzia bat dauka bere izateaz, eta gainera, nolabait badago alako alduntze bat edo esena ez, baietz, osea, badakitze pasako dan. Enaiz hemen tokatu dan norbait eta ai gajo bat, ez, biktima bat, ez, badakitze pasako dan. Ta orduan, claro, hau itezuelako bertso batekin eta bestelako baliabide batzukin egin daiteke beste bertsolari askorekin, ez, baina bat batean egiteko irutze zait atzetik, ba, lan handia dagola eta gero hori dana asmatu inbar dela, ekartzen, gaira, eta bueno, hau egiten, ez? Azkenean bertsoa baten uzten hori. Idatzizko, moduan ere, izugarrizko maila daukan testu bat, idatziz ere, orduak eta orduak egin zaintzake alako testu bat idazten. Bueno, post txapelketan, gaude. Txapelketa ostean, ez dakit labur-labur nola bizi izan duzuen, nik badakit Maialen kapotik izan dela. Egurazten, imaginatzen dut. Kampuan izan izela. Kampuan. Parkatu, nire hau apur bat aspaldien ez da biloso. Eta zuk, ja, claro, zikloi hori pasatuta gero ere, plazara, goiko plazara itzuli behar da, bertso gintza ere. Nola ikusten duzu, fase hau? Hau da, txapelketako zikloia iraganozteko, ozera, egokitze hau nola ikusten duzu, zuen biok. Labur mesedez, zuetan bai, parazta gitu. Bueno, txapelketa izatea labur artean bingo zuk esan duzu, zikloia, ondo esan duzu. Eta kriston balorea dauka, kriston momentua da, kriston gauza pasatzen dira, bertsolaritzaik kriston auspoa eta astindu ematen dio. Eta gero zikloi hortatik ateatzen zea zorabiatuta, eta gero dago eguneroko bizitza, ez? Eta eguneroko, osea, astebururoko saiotatik txapelketako bersokerara jartzea izugarri kostatzen den bezala, lehengo irailean hitz egingo bagenu esango nizueke, ze pereza oen txapelketako bersokera, gauza kuadratu, falloi gabek, akartonatu hortan hasi behar. Baina gero txapelketako zurrumbiloak harrapatzen zaitu, eta horko burrumba hortan sartzen zea, eta horko estuasun, eta horko sofistikazio maila absoluto hortan, eta horren gero hortik ateatzen zea, eta santutxuko udaberriko saioa, itzen zaizu pixkat, iepa, hemen ze, horren eguneroko bizitzara pasadizua bueltan ere, pixka bat traumatikoa, esan da, pixka bat arraroa gertatzen da, zegoen ez dago lako tensiorik, ez dago inor zure bersoa baloratzen,
ez hau olako gai abstraktorik, eta pixka, elajatutak handatu dezakezu, eta pixka, hola, pixka, olako, esaten nuen usuei, posparto depresio moduko bat pasatzen egin ezela momentu enten, ez? Baino, txapelketak zer esan asko ematen du, eta mugarri izaten da, eta estilistikoki asko eragiten du, baina, bueno, garbi daukagu denok gure oinarria gure eguneroko bizitza dela, eta gure astebururoko saioak diala gure behasogintzaren funtsa, ez? Orduan, berriz hemen gaude, bizitza errealian, saio asko, behasolari asko, uste dute mugimendu indartxu eta osasuntxu bat, eta, bueno, oen berregokitzapen hortan gutxi gora bera, ez? Oen ditxapelketaren oi hartzuna presente, baina, bueno, ja, eguneroko gauzetara etorrita, zorionez, alde batetik, ez da? Ba, nik hori ez dut bizi izan. Esan nahi den eretzako, orain dela 8 urtetik ona, ba, bertsolaritza, ba, izan da, ba, hori, linea jarraitu bat, momentu batzutan nire zalantzak eduki ditu dana orkestu behar nuke, enuke, txapelketa hasi aurretik igual inbiri puntu bat esatean egingo nuke ba, gero hasten da, esatez, no? Ez da? Ez. Baina orduan nik, ba, nik daukate nobelaren posparto depresioa, eta antzeko la, baina bestela plazetan, esaten nio Maialen, niretzako urtiak dira, ni bertxotan disfrutatu dut. Eta ez duz igartzen, eh? Txapelketaren distorsio hori zure jardunean ere? Igartzen dut, distorsionatuta daudela kideak. Osa, igartzen dut, zenbaterainoko eragina daukan, eta txapelketa eharra da hori, niretzako txapelketa ez da eharra. Osa, esan nahi dut, dauzka gauza eharra asko, baina sortu behar dunantzat, iruditzen zait, eharra dala esaten dunak distorsio bat daukala plazeraren kontzeptuan. Bueno, sufrimentu hartan ere badago plazer bat, eh? Eta edertasun bat, batez ere ondo atatzen zaizunean. Bai, baina niretzako plazerra, ni plazerra daitzen dio denak, dauka baretasunarekin, dalasaitasunarekin zerikusia, eta horre gehiago dauka euforiarekin eta drogarekin, esan nahi dut, txutearekin, eta hori bai, eta hori bizi izan dut, eta txapelketan inbiri gehien ematen diana da, sufrimentu horren barruan sortzen den taldetasuna. Jakitea ez, adibidez, kartzela bat, ez, kartzelako ariketa bat zer dan bizi izan da hiltzean eretzako esperientzia bat da, ez? Hori jende askok ezin du bizi izan, eta zer dan kartzelan egotea eta esperientzia bat da. Baina nahi bestela ez dit inbirik ematen, ze iruditzen zaidala psikosi bat. Osa, da pixka bat, fikzio bat gertatzen da hor, eta egon behar dezu derrigor, txapelketan ondoin nahi badezu hor sartuta, eta zure bizitzaren zentro bihurtzen da, dana dihua horren jiran, eta karo, behaiekin zaudenean, ba, eta kao, nire komentarista bezan, ikusatu, ni txapelketan egon gabe, ja, azeleratuta nago. Eta benetan, osea, egiten nun, bukatu saioa, eta zuzenean etxera juntze, gelditzen banintzen jendeak inizketan, eta ba, azeleratzen nintzen, da astentzea zuere, ba, komentatzen, eta gustatzen, eta hau ez da, edo, aserratzen, edo, mardi marmarka, zatzuna, bueno, a ber, ni bertxoak sendatu iten hau. Eta benetan sentitzen dut. Eta nolako saioen atzetik zabiltza? Badakit bertsolariak beti ezin duela aukeratu? Ni bertsoak sendatzen hau edozein bertso plaza motatan. Esan nahi, igual egontzan garai bat, ba, resistentzia gehiago neuzkala alako edo bertxokide batekin edo esteakin, baina niretzako hori da nire satisfazio nagusia, eta da, iritsi naizela edozeinekin eta edozein plazatan espaldin bada gauza rarorik gertatzen, egun txarra da nozkagu, eta esatezula, buf, zer ridikulo, eta olakotan sufritzen duzu, baina ez dira plaza asko, normalean beti gozatzen dut, nagonarekin nagola, eta esaten nion, oza, asmarekin, asma puntu batekin baldin banago, eta saio batera jun, birikak irikitze zaizkit, benetan, eta sendatu iten naiz, erdi triste onere mamuekin baldin banabil, ara jun, eta pozik jartzen naiz. Hor ere badago dopaminaren. Egongo da, baina uste baitare dela, eta behin elkarrekin ingen usaio baten gainera, eta ez dakit nola, bukaerau kantatu nuntan zen, kantatzea bada, ez dakit nola zen, eretzat abestea bada, arnasa hartzeko modu bat. Eta hala sentitzen dut. Nik ja, kau txapelketan, ez dakit nire burua hor imaginatzen baet, beldurrak eta estuasunak gain hartzen diate, eta orduan ezin dut imaginatu nire burua hor arnasa hartzen, baina neurria harrapatu diot plazako bertigotxuari. Orduan, ez dut sufritzen, tensio puntu bat dago, baina behin hasten naizenean,
uste benetako plazerrarekin zer ikusia daukala, sanik garna sartzen dut. Eta jendeai begiratu diezaioket eta jaso dezaket eta sentitzen dut badagola komunikazio bat. Batzutan interferentzia daudet ez dezu lortzen eta bueno, frustrazio txikia dezkazu, baina ez diat egun bat baino gehiago irauten. Denbora aurrera doa, da badira bi gai, bata da etorkizuna eta beste aurrengo hau jorratu nahi dituzkenak, eta da, bueno, emakumezko bertsolarien jarduna, genero asko landu duzu zure bertsolariek. Bueno, azteko jakin nahi nuke nola bizan zen duten martxoaren 8a, egun historikoa izan baita da. Bai, uste dut, bueno, uste dut, danean eritzia, uste da. Bai, nik emozio handiz, bai, aurretik ere, ez eguna bakarrik, ja ikuste zen, irakina bazetorrela, eta jendea lainestua zegoela zentzurik onenean, berotua eta motibatua, eta niretzat unkigarri izan zen oso, ba, bueno, Hernanin ze jende klase, adin, ze jende tipo, zenbat jende bildu zen, eta ba, oso unkigarri izan zen. Unkigarria emozionantea eta indar eragilea. Nik bai, bueno, goizat Donostian pasanun, eta arratsaldea Zarautzen, eta sentsazio bera, eta gero, bueno, oso interesantea mugitu dan guztia, ez, inguruan, ba, bueno, etxeko negoziaketak, kuadrilakoak, umen zaintza, bueno, hor mugitu dan guztia, entzun komentarioak, ez, agertzen dianak, ba, pare bat egun lehenago, ba, bueno, beti ezkerra bertzalean militatu izan duen lagun gizonezko batek, eta ni honi buruz eta lainestuta izketan ez, eta 5 minutura behak gai ahaztuta esaten zian, jo, eske, desideologizatu da gaude, eske gaztediak, eske ez dauka ideologiarik, eske pasibo, eta ez da izer, eta nire ez du ezer reaitu. Bueno, nire xirik. Eta atzo, berriz, bertsona berarekin elkartu, eta esaten zian, joe, ze sorpresa, martxoan 8a, eta esaten, momentuaten esan nion, jo, ebitu, eta zu gaizki hartu, baina irutze zait, eta arlo diferente askotan resistentzia modu berberak hain naiz sentitzen, ez? Batetik, mugimendua badabilenean, hasieran bera erorikoek ezakiok bultza, hau da, ez dut sinistuko, ez dut begiratuko, eta ez da orduan nire posizioa ez da kuestionatuko, eta ja badatorrenean, jo, ez sorpresa, ez? Jo, final erditan, ze susmagarria, hainbeste emakume, edo, ez, jo, ze magendatea zan kalera, ze susmagarria, ez, gero esaten zian, eta hain, kau, ciudadanos, eta kau, ingo dute, hain, marka da bihurtuko da, feminismoa, eta, beha, gure esku dago, dago, eta esaten nionik, ze gure esku dago, ez dela, oza, ez nahi dut, ze azkar, ez, guretzako bitalak dian, edo ideologikotzat, edo politikotzat dauzkagun mugimenduak, jartzen ditugun erdigunean eta babesten ditugun arrisku guztitatik, eta arriskuak beti dira antzekoak, eta irutzen zait, ba, feminismoakin, ba, baudela batetik izugarrizko indarra, eta azkenengo 10 urtetan, ez, ba, lortu dalako antolamentu bat, eta bultzada bat, eta ostras, ba, badijua, eta poza handia ematen duna, eta bestetik, ba, erresistentziak agertzen. Bertsolaritzara bueltatuz, bueno, zuek urte askotako jarduna egin duzu, hausnarketak eta berso eskola feministak, genero taldea, abarrak, zera. Zagit, maian ez dakit uste zuri entzun entzuna, ez da, behar bada okerre hartuko dio zuretzak, baina izan da, ariketa bat importantea, emakumea ura izatetik, diskursora gura ekartzea. Hau da, beti plazaz, gizonezkoen plazan, zera, emakumea zan bestea, eta beste hori gu bihurtzea, nola izan da prozesu hori? Imaginatzen dut ez dela bat ere erraza izan, eta ze pauso egon dira, ze zailtasun, ze oztopo, oztoporik egon baldin bada. Badakit, ez zain da baina, horretako etorri gara. Bueno, nik prehistoria kontatuko eta usuek aro garaikidean egon imago. Eta nik baikorra izango naiz, eta zu zegiz izango zen. Nik uste gu hasi ginenetik, guetala 25 urte pasatxo, izugarri aldatu dela gai hau, bueno, biztakoa da, eta inok espero etzuen lekura iritsi gehala, inok espero esan eta oso denbora gutxian proportzioan gauza asko aurreatu dela eta asko aldatu dela. Gu behasotan hasi ginen garaian, pentsa ezinak zian gaur egongo zenbait ahots, zenbait irudi, zenbait estetika, zenbait
iritziz esanik ez, zenbait gaiz esanik ez. Eta 25 urte ez zait iruditzen denbora epe luzea egindan edo egiten ari geran, hasi geran, irautza egiteko. Ni oso optimista naiz, alde hortatik, oso irakurketa baikorra egiten dut, naiz eta aje piloa dauden oraindik pasatu ditugun zailtasun mordua, bagu hasi ginean, bakar xamarrik hasi ginean, eta gizonezko helduentzat egindako mundu batean sartu ginean. Moldeak, eginak eta fosilduak zeuden, berso munduan, beste hainbat mundutan bezala. Eta gizonezko helduen parametro horietan, bizi irauten lehenengo, bizitzen gero, denborarekin gozatzen eta denbora pixka gehiagorekin molde horiek mugiarazten hasi gea, ez? Niretzat, urte hauetan egin deguna gutxi gora bera hori izan da. Eta pixkanaka, ba, gaur da niretzat momentua, eta bain aro garaikidea usuei utziko diot, gaur da niretzat momentua, niretzat, kasi, ez da esango paraisua, baina paraisoaren atarian bezala gaude, ze, joa, guk bizi izan degun soziologiatik eta guk bizi izan degun errealitatetik nik gaur egun topatzen dedan konbersaziotara, kezketara, bersotan ematen dien dialogotara, darabizkiun gaietara, darabilgun humorera, alako saltoa dago, netzat gaur egun hainbeste neska gazte kontzientziatu eta ideologizatu eta berso maila bikainean aidianak plazan egotea, netzat da, zoragarria da, besteak beste, ni ere liberatzen aulako, ja, artistikoki, gauza pilo bat ez, ez? Hain baikorra izan zaitezke. Bai, ni guain, hori da, ez edo, bai, artistikoki ere, kriston bidea irigitzen dit, nahi dedana esateko, eta lehen, bueno, ba, lehen igual ardura ideologiko bat erantzuten, ba, batzutan ba, alde artistikoak komilartean sakrifikatu edo behar dituzu, eta hortzoaz, ordezkaritza balizko baten ahotsarekin, eta ba, eta, bueno, ordu netzak gaur egun da, ba, kriston oso panorama ederra dago, bere aje guzikin, bere zailtasun guzikin, ze zailtasunak igual oain dia zailenak, ez diralako bistakoak, ze lehen kopurua bistakoa zen, gaitegia bistakoa zen, dena oso tangiblea zen, eta gaur egun, seguru asko, dagoena askoz sutilagoa da, eta askoz zailagoa aldatzeko. Baina, oen gauden puntu, inflexio puntu, edo momentu, nire ustez, bersoaren historian esanguratsu hau, oso interesgarria eta aberatsa da. Ni ados nago, zenet, nundik gatozen, eta ikusita eta sentsazio hori, Maialenek esaten duen liberazioaren sentsazioa, nik neonek ere ja rekonozitzen dut eta bizitzen dut eta disfrutatzen dut. Ni horatzen naiz, ba, dela 7-8 bat urte pixka bertsolaritza eta feminismoan inguruko hitzaldiak ematen hasi ginean eta bueno, anik sentitzen un premia bat, gauza batzuk kokatzeko, kontzeptualizatzeko, transmititzeko, nik bertxotan jarraitu alizateko, oza, ulertzeko, azteko, ze gertatzen ari zitzaidan, zitzaigun, konpartitzeko, hori dana marko teoriko baten barruan sartzeko. Baina momentu baten krispatu inindun. Etengabe gauza berak esaten aritzeak, etengabe diskusiotan, etengabe ematezun ez bandera batekin, eta ni asko oso pozinago eta oso relajatutanago ikustetelako ni baino oraindik gazteago dian neska pila bat daudela orain, ba, ikerketak egiten, bueno, hori, akademian doktoretzak egiten, hitzaldiak ematen, gazte udalekutan, ontaz izketan, bueno, mugimendu hori hor dagoela plazetan, diskurso batzuekin, jarrera batzuekin, bueno, eta relajatzeko aukera horrekin asko disfrutatzen eta uste hori dela, ez hain gaudela puntu batean, nun, politikoak izuzena zer dan, danok dakigun, ja lehen gertatzen zian eraso modu esplizitu horiek nik uste askoz gutxiago gertatzen dirala, gertatzekotan, baina orain gelditzen dela, ez, ba,
azpiko hori dana, eta gero gelditzen dela baita ere, realitate, bueno, numeroak ekarri ditut, ez? Askotan daukagun impresioa, eta benetan zenbakiek esaten dutena, ez datorrelako bat. Nerea Elustondok duela hiru urte ikerketa bat intzun, azkenengo 20 urteetako plaza ikertuz, emakume eta gizon kopuruaren arabera. 94tik 2014ra. 94an, ehuneko ia 16a zian, emakumezkoak, eta 2004an, ehuneko 20a. Orduan, 4 puntu igo da. Eta impresioan ematen du askoz ere gehiago, ez, igo dala. Eta hori gainera hartzen baldin badugu plaza motaka, ba, adibidez ikusten da gutxien aldatu den terrenoa txapelketa dela. 2 puntu bakarrik igo da. Ekitaldi ofizial antzekotan daude emakumezko proportzio handiena, ez? Ba, pixkat igual kuotak zaintzen diralako eta abar. Eta bueno, hor daude numeroak eta nik uste ba, jarraitu behar degula lanean, ba, orekatzen jun daitezen, ez? Numero horiek eta numero horien atzean kantitateaz gain, ba, bueno, diskurso, gorputz, estetika, ideologia diferente eta gehiago egon daitezen. Eta gero, ba, bueno, erresistentzia datozken erresistentzien aurrean iruditzen zait, ba, adi egon behar regula. Ez, adibidez, nahi oso kurioso egiten zait, etengabe entzuten den belaunaldi berriaren kontua, ez? Ez nahi, ideologia jakin bati, ez, edo ideologia, edo ezakin nola esan mugimendu, edo emakumezko feminista bertsolari batzuk, desente, nik esango nuke, ba, gure artean nola baiteko antolatuta edo harremanetan gaudela, sare bat badagola elkarrekin hitz egiten dugu gai hauei buruz, eta bapatean, hasten da entzuten post txapelketa honetan, ez, belaunaldi berria, emakumen belaunaldi berria, zatezu jo, Ez dakit, nik 11 urte dara matzat kantatzen, eta esplizituki diskurso honekin ba, batzuk, eta ni bezala, ba, onintza, Miren Artetxe, Miren Amuriza, Miren Artetxe nere adinkidea da, Miren Amuriza 6 urte gazteagoa, ondoren ez, gazteagoak datoz, eta ez aitiru ditzen, belaunaldi bat danik. Eta belaunaldi esatearekin, nolabait ari iruditzen zait ardurak gainetik entzeko modu bat dela. Ze belaunaldia bada zerbait naturala, eta ez zaituna zuzenean interpelatzen, zuk zurea egin duzu, eta naturalki gazteak datoz eta beraiena egingo dute, baina diskursoak edo ideologikoki zerbait aportatzen dezunean, zu interpelatuta zaude ez adinagatik, baizik zure botere posizioagatik, eta, bueno, irutzen zait badaudela olako trampatxoak edo, bueno, arriskutsuak izan daitezken erresistentziak, ba, azkenean, bueno, ba, botere harremanei buruz ari gehalako, ez. Bueno, bukaerara helduko gara, azkeneko gaia dugu, etorkizuna. Etorkizuna buruz galdetu behar dizuet. Batetik galdera persona da. Nola ikusten duzuen zuen burua, eta zuk idazle, bertsolari idazle, artistikoki, ez dakit interferentziarik egiten dut dioten elkarri bi gintza horiek. Hemendik aurrera zer, nola ikusten duzu zure burua, mendik datozen 10 urteetan, ezin du epea handia luzeagorik jarri. Ba, lehen esan dako bide hortan aurrera. Bai. Argi ikusten zu bidea zabala eta... Bai, ez daukat horrela helburu konkreturik jarreta bendikan bi urterako, bueno, idazten jarraitzen dut, bertxotan jarraitzen dut, saiatzen naiz bi jardunak modu konstientean iten, da nere burua ikusten, bueno, nun nago, nola ari naiz, norantza jo nahi nuke, ez, pixkanaka, baina bestela, ba hori, ba, hor, bide hortan, ekide ez, ezin hobeagoekin, ba, irutu zait lujo handi badala. Eta igual lenguari lotuta eta gauza txiki bat eta etorkizunerako irutzen zait, bueno, baliagarri izan daitekeela. Irutzen zait gauza asko ari gehala aldatzen diskurso mailan eta, ez, ari dala aldatzen. Baina etorkizunerako nahi gustatuko litzaidake hau pasatzea giza harremanetara. Irutzen zait askotan bertso munduan oraindik kenduta ba igual emakumen arteko saioetan edo gure artean ite ditugun ba bazkari edo junta dizotan eta hola oraindik neurri handi baten funtzionatzen dela gizon kuadrilen kodigoan. Eta adibidez, ba oso gutxi hitz egiten dela holtzan gertatzen zaigunari buruz, osea hitz egiten dugu beti testuari buruz. Ez nabil esaten talde terapia bat egin behar degula saioako hitza ta gero. Baina bai, ba bueno, espazioa eman, ba beste
bueno, kodigo hori zabaldu, ez? Guk ere ba, ez da kasualitatea saioak ite ditugunean eta emakumeak gaudenean eske beste bat da gorputzaldia, bestera batea juntatzen gea, aurretik beste gauza batzuei buruz hitz egiten dugu, ostean beste gauza batzuei buruz hitz egiten dugu, bizitza personalaz bestera batean hitz egiten dugu eta irute zait gizon kuadrilla kode horrek laguntzen dula botere harreman konkretu eta jerarkia batzuk mantentzen. Gauzak, ze gauza esaten diran, nola esaten diran, zeinek esate itun, zein isiltzen dan, zer isiltzen dan. Hor badagola, bueno, igual ez hainbeste jendeari begira, baina gero jende aurreko hortan ere eragingo duen mundu oso bat mugitzeko ez bertsolaritza makarri. Zenet, oroar. Oroar. Maialen, zure buruaren nola ikusten zu? Eta zen, oizia, amartetan, ze langintza egingo duzun, ze esperantza, ze... Bueno, ez da nik ere ez daukatola sorpresa hundirik aurkezteko asmorik. Ba, bueno, nire lan jardun eta atentzio jardun eta lanketa jardun nagusia bertsolaritza da, bapateko bertsolaritza, eta bueno, hori da niretzat bide nagusia, eta gero bide nagusi horren aldamenetan ba, beti saiatzen naiz bestelako gauza batzuk egiten, ez? Letrekin zer ikusi dutenak. Eta bersotik abiatuta, baina ba, izan daitezke testuak, edo bueno, ba, irratian, edo musikarekin, edo bestelako ariketa modu batzuk, ba, beti gustatzen zait olako probatxoak egitea, gustatzen zait, edo bueno, etortzen zaizkit aukerak, eta saiatzen ez, eta gero asko ba, betetzen hau, ez? Ba, bersoa bere modu bakar hortan baino, ba, beste era batzuetara ere, erabiltze horrek ba, betetzen hau, eta nik uste nire idea bintzat ideala hori litzak ez. Hoen bezala jarraitzea, gauza desberdinak eginez, eta alba da beti pixka eta serretuz zure buruarekin, eta zerretin bila jarraituz, ez da? Hoi da nire asmoa. Eta kolofoi gisa, ja, bertsolaritza orokorrean hartuta, zein diran, bertsolaritzaren erronka, gatozen 20 urteetan, zuk aipatu duzu baten bat, baina... Oso txarra naiz. Zeri jarri behar zailan arreta, orain arteko langintzotan jarritu. Bueno, bersolaritza zorionez oso ere muzabala da, ez? Eta gaur egun hitz egin dezakegu bersolaritzaz plano askotan. Batetik dago berso gintza bera, eta bapateko berso gintza nire ustez nahi bada izebergoren punta dena eta punta bistakoena, ba, txapelketa dan bezala horren esponente bistakoena, eta beharrezkoa da, baina beharrezkoa da gero oinarri zabal bat izateko, ez? Eta nik uste artistikoki, ba, bersolariok eta bersolari gazteek exigenteak izan behar dugula gure buruarekin, arriskatu eta ez errexetik tiratu eta bilatu bueno, bersolaritza bera, bersokintza bera garatu, jarrai dezala bere realidadearen espresio bide izaten, eta bueno, beste forma batzuk ere bilatzen saiatu, exigenteak izan zentzu hortan artistikoki. Eta gero bersolaritzak nik uste Baler esandako bere habitat edo ekosistema hortan bizi behar duela eta beti harremanetan egon beharko duela ba, kultur munduarekin eta euskeraren lurrarekin, ez da? Orduan ezinezko izango dela bata oso sendo egotea, bestea oso ahul balin badago. Seguro asko bersolaritza da gaur egun Euskal Herrian kulturgintzan dagoen mugimenturi fuertenetako bat, ondoen antolatuenetakoa, jendetsuenetakoa, eta hori, bueno, ba ez da bereziki pozgarria, ze nahiko genuke ba, literatura edo musika edo antzerkigintza ere ma, maila berean baleude, ez? Bueno, musika eta literatura, industria eta mundu handiak dira eta behar bada dimensioa zaundiagoak dira, baina referentzialtasunez eta bar, ez? Orduan, bueno, nik uste gure burua lantzearekin bakarrik inguruarekin ere lan egin behar degula, ba euskara bizi dadin, hola, kantu batek esango luken bezala. Ez? Bizi dadin eta hortik elikatuko geralako. Ez talako posible izango euskara ahul bat eta bersolaritza sendo bat. Orduan, bueno, azkenean elkar elikatu behar dugu, eta hortan ari gera, gure buru jate guzti hauek eta gure kezka estetiko eta tensio eta gaizki pasatze guzti hauek ez dira alperrik, ez? Bada, hor, ondoan badukago kontzientzia zerbaitetan ari gera lakoa, ez da? Eta ni behintzat badukat nire sufrimentu, maila txikiko, sufrimentu horien barruan ba beti norte hori, ez? Azkenean zerbaiterako ari gera, gure buruarentzat eta gure buruaz gain, bueno, herri honen
elikaduran, ez da. Eta nik horri lotuta igual gehituko nuke, literaturan sentituet eta bertxotan ere sentitzen dut, gure belaunaldiari badagokiola lekuko hartzeko garaia. Irutzen zait, orain arte, Maialenen belaunaldia, ez? Maialen, Unai, Igor, Irazu, Jon Maia, ez dakizu, bueno, ez dago esan beharrik, ez? Ze kalidade mailako, teknikoki, gaitegi aldetik, estetikoki, bueno, karri zuten ez, iraultza guztia, eta gu, atzetik etorri nahi Maialen baino 8 urte gazteagoa bakarrik naiz, esan eta ez da belaunaldi bat, ez? Baina iritsi ginenerako gauza asko esan da zeuden, autoridade handia zeukaten, beraiek gu sartu ginen politikoki ere garai bigunago eta ziurgabeago baten bertxotara, ez? Ordura arte pankartak ikusi besterik ez zegoen edo nola kantatzen zen adibidez, ez? Gai politiko ez eta bar. Eta gu sartu ginen ongo horren amaiera aldera eta gero garai hauetan, ez, gaude. Eta ni literaturan sentitu eta orain bertxotan baita ere esateena, utzi behar diogu beraien anaiarreba gaztetxoak bezala jokatzeari. Hasieran normala da, ez bertxotan hasi berria zeranean eta plazan hasi berria ikasi behar dituzu kodigo guztiak, ikasi behar duzu zer dan bertxoafari bat, zer dan jaialdi bat, zer dan txapelketa bat, zer dan poteo bat, nola funtzionatzen duen, nola egiten dan ofizio bat, nola egiten dan bakarkako bat, atzeko nola kantatzen zaien, ze dankintza bat, ez? Osorik nola egotean jendearekin, nola egin saioen digestioa, hortik zerratera, nola prestatu zure burua saioen aurretik, hori dana. Eta hori ten dezu bestei behira. Eta neurri handi baten, hasieran lagatzen dezu pixua eta karga eta ardura portzentaia ez euneko berroita, ez dakit ez, portzentaia handi baten beraiengan. Nik badia urte batzuk, ja nire buruari izaten dio dana, saioan lau bagera, niri laur dena dagokit, eta ardura horrekinoa. Eta nire laur denaren ardura nirea da. Eta irutzen zait, inbar degula hau pixka bat, belaunaldi bezala. Osa, tokatzen zaigula nolabait, komodo ongera, ez, polita da behaiek, behaien kasetak errabatuta pasatzia, eta ez, bidiak irikitzia, eta, bale, eta guk zer. Irutze zaitor badaola erronka poli bat. Gai jartzaileak ere ezkartuko ez. Ezkarrik asko, Uxu Alberdi, Maialen Lujanbio, txalo handi bat ebere dintzat. Ez dakit baten batek galderarik edo badauka, bertsolari entzat, orain di badauzkagu 7 minutu. Bai, anatzean? Hor, entzundot esan dala, ideologie, gora bedean ideologie, ideologie eta hauz mota askokoak ez? Eta beste batet esan duzu hor zera dala bertsolaritza daula momentu honean eta horre nik esan guru dutena da gauze bat herrie ikusita momentu honetan erreferente bat bada bertsolaritza euskerea dauen momentuen, abertzelan ikusten dozuen zuek, momentu honetan. Referente bat bada, kalean, zelan, ze erantzokizuna dekoen horrek ez, zenik ikusten dut, ikastolape badagoz, eta zelan erabiltzen da, ikastola ez, klaseak emoten dituz, euskeraz, baina behin kalean, egon ezkero zen erabiltzen da euskerea. Eta zer erakizten da, hor, herri nortasun bat bada euskerea, herrien egoera zelan ikusten duzu ezuek. Hori ere galdere. Zalea, za erantzuteko. Bueno, euskeran egoera, zingo genuke, ontaz hasi, hola, 2 minutun, baina euskeran egoera ez da bat, ez? Nik uste asko diala, egoera desberdin asko.
segun ze tokitan, egoera bat da edo beste. Nahi beste honak, seguruna inun ere ez. Eta nahi baino txarragoak leku gehienetan, ez da. Hortan, nola ikusten dugun, ba, bueno, nik uste guri ezagok igula ezkorrak izatea, eta orduan ez dugu, nik ez diskurso ezkorrik egingo. Nik esango dut, esan dezaket, eta bizkat behar solaritzarekin lotuz, ba, Euskal Herriko lurralde eta eremu askotan, ba, behar solaritza dela gazte askok euskararekin duten harreman ia bakarra. Eta duten harreman plazerezko eta jolasteko eta disfrutatzeko ia bakarra. Eta, bueno, ba, behar solaritza bere aletxoa aldun neurrian uzten ari dela, bai ere moietan eta bai bestetan ere. Baina, bueno, horrek noski ez du euskara salbatuko. Bueno, izango da akullu bat, izango da amu bat, euskaldun berri askorentzat izan da amu bat euskarara etortzeko, ba, bai, izan da. Eta hori, ba, nik uste hortan ere ari gerala, lehen esaten nuen elikadura hortan, zerbait egin ustean ari gera. Gure ahala, nik uste, ba, bueno, ba, txikia dela. Eta gu bakarrik ezingo degula noski ezer egin, eta horretik esaten nuen, ba, bueno, elkar elikatu beharko degula denok, ez, hau aurrera aterako baldin badegu. Bueno, ez da erantzun bat, baino. Bai, ni pixka falta botatzen dut, euskal kontzientziari dagokionez edo, ba, azken 10 urteotan adibidez feminismoaren bueltan artikulatu dan guztia, iruditzen zait, bai, bendiketarian bizi naiz, eta erabilera aldetik eta oso herri euskalduna da, baina kontzientziaz, ba, esan nahi dut, pediatra erdalduna da, eta ez da zer gertatzen. Tabernari gehienak eta komertzio gehienetan gaur egun erdaldunak dira, eta herrian ez dago mugimendurik, eta irutze zait, badaukagula euskal nortasuna, euskal duntasuna eta euskeraz aritzearen ekintza, ze ekintza bada, erabakiten duzu, euskeraz, ez dakit ulertuko didan, eta, eta egin ingo, ez, eta lehengoan, Itziar Rokari zen entrevista bat irakurtzen nun Tabakalerako revistan eta esaten zunez, hizketan ari geranean galdu iten dugu ekintzaren kontzientzia, ze mezuan jartzen dugu arreta. Eta horregatik erabiltzen ditugu berak performantzak egiteko batxaloak edo irrintzia bezalako, ozak, ez? Nik esaten pentsatzen nun, hori da hizkuntza hegemonikoan hitz egiten dezulako. Ze zu euskeraz ari baldin bazera eta batez ere eremu ez euskaldun batean, oso presente dago gorputza. Eta erasoak sentitzen dituzu gorputzean, ba, emakume bezala senti ditzakezun moduan, ez? Ba, esku bat ipurdian bezala senti dezakezu en castellano, por favor. Ez? Orduan, nola feminismoak lortu duen interpelatzea, ez? Ba, gure gorputzak eta gugan sentitzea, eta orain dela 10 urte eraso bat etzana orain bada, iruditzen zait, ba, ikasi behar degula gure aldun zen, euskaldun bezala, gure gorputzak defenditzen, identifikatzen esangabeko eta gorputzetik pasatzen diran, ez? Eraso guzti horiek nun gelditzen diran, eta ze memoria egiten den gorputzetan, nola eragiten digun horrek, nola transmititzen degun. Ta hor badagola, erakargarria izan daiteken modu bat engantxatuko gaituna, ze bestela esaten dugu euskera, esaten dugu euskalgintza, eta jendia, ba, ozabalka hasten da. Ez da borroka erakargarri bat gaur egun eta gaizki gabiltza. Beste galderaren bat, labor, bai? Ketxo, arratsaldeon. Azkeneko fila nagusira joan nintzen eta, bueno, egia esan nahiko berandu, saioa hasi baina aurretik, baina berandu eta ja lekua aurkitzeko komeriak. Eta, bueno, behin ja eserita, non agertzen dira bertsolariak, eta bat batean, ba, bizi izan euforia hori, ez, milaka pertsona zutik, txaloka, eta etorri zitzaidan zerbait irudi bat burura, hor, Gladiator pelikula hor, koliseora sartzen eta jendea txalotzen, eta bertsolariak hor, serio, baina patxadas, eta nire bihotza, eta nire galdera, no, zer pentsatzen da eta batez ere, zer sentitzen da momentu horretan? Labor, amaitu behar duguta, eh? Hor ere, laugarren aldia doda eta aldatzen junda sentimentua. Baina, bueno, a ber, kriston emozioa da, eta da, holako borroka bat, ni sentitzen un borroka bat, disfrutatu nahi, eta disfrutatzen ez ustearen artekoa. Ze hortan,
olatu hori gozatzera jartzen baldin bazea, igual gero rekuperatzen ordu bete edo pasatzen duzu. Eta, karo, ja, saio erdia joan zaizu, ez? Orduan, finala etengabe hori da, ez bakarrik pasilo hori, geroko txaloa, geroko arrera, jendeari begiratzea bakarrik, hori xe da. Nire gan da, denbora guzian, gozatu nahi eta presente egon nahi eta konturatu nahi eta egun hori disfrutatu nahi, eta aldi berean, zure buruari ez ustea, disfrutatzen, gozatzen, hori dena sar dadin, ez? Horren da, alako persiana erdi itxi bat, bezala, ez? Ze uste maldi badiozu horri sartzen, hainbestekoa da emozioa, hainbestekoa da unkidura, hainbestekoa da eguna, tensioa, ba, ezagitze pasaiteken. Hortara jartzen maldi mazera, igual etzea kapaz kantatzeko, ez? Eta orduan, bueno, etengako leia bat, ba, jo, disfrutatu nahi dut eta ezin dut, ez? Obedet ez. Eta, horixe da, ez? Bueno, guk uste dut, disfrutatu dugu lan nahikoa, baina langilean laun orduak ere errespetatu beharrekoak dira. Oart, txiki bat, aprilian 17an, La aventura de la literatura izaneko hitzaldia izango duzuen, maien gurua, Miguel Sánchez Ostiz eta Miguel Gutierrez Garitanorekin, eta moderatzaile, Xavier Bañuelos. Aprilian 17an, ordu berean imaginatzen dut. Maialen Lujanbio, Uxu Alberdi, Uxu Alberdi, Maialen Lujanbio, txalo handi bat. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko zuei.